Amaia García, Gernika Lumoko Turismo Buleoko zuzendariak, Aitziber Anzotegi Urremendi Landagarapen Elkarteko kudeatzaileak, Nerea Revuelta, Gernika Lumoko Turismo Zinegotziak, Manu Martínez, Mundakako Turismo Zinegotziak eta Maite Karueso, Bermeoko Turismo Zinegotziak, guztiek batera Urdaibai Aste Santua 2025 turismo proposamenen aurkezpen ekitaldia burutu dute. Egunon eta eskerrik asko etortzeagaitik gaur, 50 plan Urdaibaikoak aurkeztera gatoz, Aste Santuan zer egin Urdaibaien, eta horretarako gaur hemen daukaguz, lau ordezkari politiko, geure eskualdekoak, aldi batetik dakogu Aitziber Anzotegi, Urremendi ADR-koa, eta gero Nerea Revuelta, Gernika Lumoko Turismo eta, askoz begauze gehiagoko zinegotzia, eta bestalde batetik Manu Martínez, Kultura eta Turismoko zinegotzia Mundekakoa, eta Maite Karuezo, Bermioko Turismo eta beste gauze batzun artean bebai zinegotzia. Eta orain, hitza emongo dutxate Aitziber Anzotegiri, bera hasiko delakon apurbet kontekstuan imintzen zertzutizen honek 50 planak Urdaibaireko Aste Santorako. Eskerrik asko. Bai. Eskerrik asko, Amaia, eskerrik asko dan hori, gonbidapen honetara edo aurkezpen honetara gonbidatearen ez. Badara guz ja urte batzuk Aste Santuko turismo ekintzan aurkezpen txikitsu hau egiten, eskualde mailan gagozen turismo arloan lan egiten dugun entidade guztizek egiten dugu aurkezpen bateratu bat, hemen gero nire hostien Gernike, Mundaka eta Bermeoko udaletako euren eskaintza propizioa aurkeztuko dabe, baina nik apurbet beste herri txikizek beba dekoguz elez eskualde mailan, beste 17 herri dekoguz eta herri horretan beba dagoz errekursoak eta bizitagarrizek direzan lekuek eta ibiltzeko ibilbidiek eta horrek apurtxu bete aurkeztuten etorrinaz. Apurbet kontesto modure, dano jakingo dozu eskualde mailan turismoa kudeatuteko dekogun estrategia turismo jasangarrian europear gutuna dela, 2021 batetik ja eskualdea akreditatuta dekogule, eta hortik aparte ja enpresakaz eta sektore pribatuagaz be bagabiz lanketan eurek be akreditazio hori lortzeko. Orduen, estrategia honek bideratuten gaitune da ekoturismoari bideratutako produktuak eta eskaintza egiten, honek ipintzen gaitu bai beste merkatu batzuetan, eskualdea turismo erreserba biosfera, eskualdearen zati gehiena erreserba biosfera dauelez izendatute, uste izendoguleko dela estrategia egokizena turismoa era jasangarri baten kudeatuteko. Apurtxu bet, diapositiba batzuk paseuko duguz, ikusgarri moduen zeintzuk direzan herri txiki horretan dagoesan errekurtsoak, bizitagarrizek direzan zentroak dekoguz, bai Kortezubin, bai Busturin, bai Arteagan Bercenter, hemen ikusten dozue, Santimamineko Omako Basoa, Kobak, Arrolagune Arratzun, Busturin Bebeka Klima eta Basondo bebai Kortezubin dekogu. Gero, beste ataltxu baten dekoguz bizitagarrizek direzan bodegak. Txakoli bodegak oso instalazio potentiek dekoguz eskualdean, nik esango neke Bizkaiko txakolinaren denominazio barruen dekoguzan bodega garrantzitsuenetarikoak dekoguzela, eta eurek bizitak gidatuak eta bebai antolatuten dabiez, taldientzako eta noberantzako bebai. Gero, beste ataltxu baten, eskualdea ezagutzen dugunek, badakigu itsasaldien bebadeko guzela jarduerak egiteko aukerie, turismo aktiba eta turismoan dediketan direzan enpresak zerbitzuek emoten dabez, bai padelak, bai kanoatan ibilbidiek, izan aldiez bizita gidatuek, edo izan aldiez bai norberak bere konture egiten dabezan ekintzak. Eta gero, badeko guz, eskualde mailan bebai, bizita gidatuek antolatuten dabiezan enpresak, eta izen aldiez geoturistikoak, naturaren ingurukoak, ondare historikoa bebai ezaguten erazten dozkuen enpresape badeko guz. Eta, gero amaitzeko, eta, gure basue naturagaz edo ja lotura gogorraua dodekienak, bai, ibilbidie dekoguz, oinezko ibilbidiek, 10 ibilbidie dekoguz, noberak bere konturein aldabezanak, seinalizeta dekoguz,
Eta gero, zikloturismo arloan bebai oso lanketa potentea egin dugu azkenengo urtietan, ze uste dugulako produktu oso egokize gure eskualdea ezagutzeko, bai bizikleta, bideko bizikletataz, bai BTT mendiko bizikletakaz eta bebai, eskaintza oso zabala dala pentsetan dugu eskualdie ezagutzeko. Eskerrik asko. Bueno, eta orain ja pasako gara apurbet ezagutzen zeintzutiren hone planak, baina Gernika Lumoko herrizentzako. Eta horretarako, Nerea Revuelta, turismo zinegotzia dakogu hori azaltzeko. Eskerrik asko, Nerea? Eskerrik asko, Amaia, eta eskerriko asko dan hori etortiarren. Bueno, nik azalduko txu eta apurbe eta aste santuen Gernika Lumon ze aukera zabala dekogun. Alde batetik, ezin dugu ahaztu, Gernika Lumoko top 10-en beste baliabide turistikoak ahaztu barik, Batzarretxie eta Gernikako Arbola. Batzarretxera joatie doakoa da, baina euren webgunean erregistre behar dugu sarrerie joango garela erreserba hartzeko. Beste alde batetik, dekogu bebai bi museo, oso garrantzitsu dela Bake Museoa eta Euskal Herriko Museoa. Eta honetan, erakusgai ukiko dozu alde batetik Sonia Ruedan hitzen bila antzeslana, eta bestetik ukiko dugu Haurtzaroa gerran zegoen mundu baten, 1989 eta 1995 artean ataraniko argazkiek. Horrek ikusgai ukiko dugu museo hone bizetan. Beste aukera bat da museora joatea eta han dekogu aukerie podcast bat deskargetako, bai, gida bat modukoa, 7 hizkuntzatan. Eta gida horrek engo dozku 10 lekutako erreproduzioa. Besterik izango die, Gernika, Picassoren Gernika, Txigidaren Guraitaren etxea edo Henry Murren eskulturak, bai? Bestetik, ezin dugu ahaztu, igez, Espainia mailan Gernika izen zala toki demokratikoa izendatute, eta badekogu ibilbide espezifiko bat non ikusten den bombardaketan zer pasesan, eta dau jositxe 11 panelaz, bai? Ikusteko zer pasesan. Beste aukera bat, dekogune, da jokoaren bitartez ezagutzen, nahi badugun turismo bulegora joan barik, nahi badugu beste esparru batera joan, adibidez aisialdira joan, dekoguz bi aukera. Bat joatie Merkatu plazara, naiz eta jai egune izen astelenero Merkatu plaza dekogu hemen, begoizeko 9:00-tatik, ordu bat erdizetara, eta gero etxiberrebe komente deu, Txakolindegira bizitabe bat badekogu, hemendik kilometro batetara dagoen Txakolindegi batera, eta hor bai, webgunien erregistre beharko ginken, erreserbetako nahi dugule joan. Bai? Beste aukera bat da, Gernika ezagutzie, nok antolatzen deuz gizita giratu honek, enpresaren bitartez behin alda, eta era desberdinetako bizita dekoguz. Bizita bat da friturra, beste bizita bat izen alda Gerniken pasetako egune eduki desberdinen bitartez, eta beste bat, igual espezifikoa, bombardaketara da zuzendutako bizita espezifiko bat, bai? Eta beste aukera bat da, Gernika Lumo ezetzie jokoaren bitartez, eta hemen turismo bulegoak emoten deuz bi aukera, bat da familiakaz bagatozen markotoporen bitartez ezagutzie, eta beste aukera bat da ginkana baten bitartez. Igual, kuadrilla talde baten bagatozen ginkana joko bat, escape room antzeko simulazio bat da, eta jokoaren bitartez ezagutzen dugu. Eta behin Gernike ezagutute, badeko aukeri bai zabala ikusteko, bai Mundaka, Bermio, zelan, bai oinez, dekogu ruta bat bi bat 80 bat, edota, gure marisma eta padurak eta txasarren bitartez, trenien joateko 50 minutu inguruko ibilbide baten bitartez. Así que, Mundakari emongo txate. Lehenengo eta bai izatea, ez naizela bat ere trebea honetan, hasi que prestatu dut laburpen txiki bat eta irakurriko dut. Inoiz baino aipatu da gaur Mundaka, zineman, literatura eta baita bisitarien artean. Guk denok egiten dugu Mundaka, biztanleok, bisitariek, ohiturek, kultura, tradizioiek. Zientzia eta berrikuntzaren hiria izendatu du orain dela gutxi Unibertsitate Ministerioak.
Aniztasunarekiko eta inklusionarekiko konpromisoan aldaketa eragile bat gara, ez daukagu momentuz Mundakan ohiko museo edo interpretazio zentrorik, baina herri osoak, bere inguruak eta batez ere gure ondare aberatzak erazten duen museorik ederrena. Mundakako bazter guztiak ezagutu ahal izateko ohiko bizita gidatu libreak antolatu dira Lur Tour enpresaren eskutik. Horretaz aparte, eta ohiko bizita gidatu eta tik irten nahi duenak, beste aukera on bat izango du gure herriko idazle ezaguna den Edorta Jimenezen eskutik hilerrira bizita gidatu ilustratuta gozatuz. Mundaka artearen erakustoki izugarri bat dela. Ez dago zalantzan jarri beharrik. Mundakan beze den da saltoki bat soilik ez den einean. Mundakatik Urdaibaira, arroba, bare zaharraren argazki erakusketa eta baita Enrique Zubiaren margolanean erakusketaz gozatu ahal dugun berton. Mundaka naturaz blai dago. Katillotxuko PR BI bat 7-6 oinezko ibilbidea iraganera bidai bat egitea da. Arrisku gehiago behar dutenentzat Urdaibai kiroleroek, kaiak, ibilialdiak Urdaibaiko itsasadarraren zehar dituzten aukera. Mundaka surfaren hiriburua da. 3 surf eskola ditugu herrian. Mundaka surf shop ikastarotaz aparte, ganga merkatu bat antolatu du apirilaren 18an. Mundaka barra surfek ere ikastaroak eskaintzen ditut egunero. Gudari Karibe surf, eskola surf eta yoga ikastaroak. Eta oso tailer interesgarriak eskaintzen ditu oporretako astebietan. Taulak egin eta konpontzea, katillotxura, txangoa, salbamendu eta segurtasun tailerrak, skate eta bar. Mundaka itsasoa da, Mundakatik aukera pila bat dago, itsastxangoak egin ahal izateko. Pila bat enpresa dugu herrian horretarako, bakoitzak bere beriztasunaz, gordez. Tau, bot rental, traola itsas bidaiak, izkiria Urdaibai boat eta baita Urdaibai bela irteera. Hori bai. Guzti honekin gozatzeko, trenez etorri eta jasangarria izan. Eskerrik asko, eta orain Maite Arnaltzoren txanda da, Bermiotik. Bueno, egunon, eskerrik asko. Bermioko eskaintzi gazazteko gure orduan, Bermiotik ikasteko gure errekurtso ez egunenagaz asko nahi, hau da San Juan, Gaztelugatxeko San Juan. Guk beti bultzatuten du San Juanera garraio publikoz ailegatie, eta, aparte de Bizkaibusek emoten dauen zerbitzue ordutegi zabalau bategaz aste santuen, dakuz Bermiotik prestatuten duzen bidaizek. Honek berezitasun betako ez, Bermioko relatu duez, geure San Juan zer dan guretzako eta geure historize kontaten dauen bizita bat izango lekide. San Juan eta gero, aurten aipatu bidu, izango tabernatan okingo zuiela pintxo daztaketa bat, arrain pintxo daztaketa bat dauela maiatzin egongo dan arrainazokagaz lotute, eta okingo zui aukerie bai pintxo desberdin, arrain pintxo desberdinek daztatuteko aukerie, eta bebai boski emoteko maiatzin egongo dan lehiaketarako. Hau eta gero, geure herriko ondari ezagututeko aukerie bebai okingo zuie, bai arrantzalien museue, klaustrue eta, elizek eta beste hainbeste gehiago bai, ez bakarrik eurek eraikinek, sino, herrizek dakon, zarmatzue. Honek ez egututeko aukeri okingo zuie, herriko, lelau, gure iruguneko ondare moduen itxosue bebai, eta itxosuen hainbete ekintza desberdin izango dizegin. Hemen aipatu bide bebai, itxosos San Juan ikusteko aukeri bebai badauela,
bizitetan, eta bueno, honedanak geure webgunien dauz, Bizi Bermeo webgunien, eta bertatik bai izango zuie ikusi ze aukera dauzen, zeintzut izen ordutegizek, presizuek eta danak. Eta gero, gure ondari ezagututeko aukerie dau bebai Bermiotarrakaz, Bermioko enpresan bitartez, bizita gidatuek eitzeko, Urdailaiz eta Lurturregaz, eta hauri. Azkenik esan bidu, sasoi politze dela bebai, mendi bilbidiek eitzeko eta antzekuek, orduan bebai aukera hori bebai badauela, jakin daizuien, eta... Etor zarien guztiz hori, ikusten dozu hemen, ez dela gauze bat, Urdaibai ez da baten gauzie, dano batera egiten dugun gauze bata, biztanleak, bizitariak, eta batez apurbe, direkzioa emoten zoienak bebai, eta pentsamentu bat dakoienak, hau aurrera jarraitzeko eta destinoko turistiko bat esateko, referente modukoa, ez bakarrik Euskadi mailan apurtzu bet, hortik aratago be heltzeko. Bazkerrik asko danoi, eta datorren urtera arteko aste santuko planatara arte.